Bideo honetan ikusiku komikisa zela editau. Orduan, jardueran, sostigarren jardueran komikia taldeka gabitziten, lan sekuentzia bakitzu zein jan, eta baina eskaneo ondoren, pixel artekin editaitzen fan bigara. Editaiteko, inbiun lehenengo gauzia da, komikisa deskargau. Elegiku, imaginau, guria dela, hauxe, eta deskargau dugu. Niko txatizena, ni jakiteko, egiten. Deskargadot. Eta oin, pixelarten ere egin biot. Pixelarteko estekia hemen dakotzue. Bestela, Googleen bilatu ingeke pixelar, ipinita. Sartzen gara, eta da lehenengua. Editor. Eraiteko eskaketan dozku. Topauku komikia egiten. Eta esango txau, kalidadea ondixenian. Hau baina ondixio bada originala, horren originala hartuko. Vale, lehenengo gauzia buelta mutia. Imagen, rotación de lienzo, giro de. Eta bigarren lana da, irudixa doiketia. Indina da, saiatu digara. Baltza hau esaten, eta zuixa hua. Txuko lapikimat orokorrian, eta ajuste niveles. Hau, eskerrekua eskumara mobioku, eta ikustu baltza jartzen ala. Pasau iten bagara, da pikimat kalkulaikia zeinan egokixena. Mantxa honek entzeko zuixa mobien bat. Hor da, neurrixe hartzea. Ez oso alde batea ez beste da. Halako gauza, aplikar. Eta oin hasiko gara kolorea egiten. Kolorea egiteko, erabiliku, hoxe, llenar. Probaku lehenengo ginetan fondu egiteko. Klik egiten dut. Zuixakin dagoenez, ez da egiten, urdinak egin. Hor, pasau egiten da. Urteten da hemendik, zulo txonetatik. Horan, inbiotena tapau, zulo hori. Zela ingot? Lehenengo, deshacer, desegin. Eta zulotxo hortan tapoi mouko gauza bat jarrikot. Hau erabilitea. Oin klik egiten bot, ikustu zua egiten dugu difumineo moan. Ez dut gura hori. Desegin. Txikitxo epinikot. Eta suavidad 0. Egiten dugu zulo fuerti. Hemen epinikot petatxua. Igual txikitxua. Mentxe. Tapau dut. Eta proba ongot. Rellenar. Barroan gereketan da, baina lainoak be pintxau egiten da. Ez da dura. Orduan, hemen be, tapau enbiot. Hemen tapau engot. Eta netan be, tapau engot. Eta berriro pauko. Oin ondoin jau. Fijaiten bazai, nik tapoia jarretuen lekuan pixel batzuk egiten dau. Nik rellena honekin, edo desein egiten dut eta esatetxat. Rellena egiteko momentuan tolerantzia handixoan da. Eta proba, oin autoina. Listo. Faltatxat aurrekarrekia. Oin probaku, hau da kolore liso bat. Oin gurutena da degradau bat itea. Mendik gora eta lurrak enduta. Hortako zela ingot. Olikot hau. Hau da, selekzion de varita magika. Horran, klik iten botemen, ikin dauna da, kolore auta dauen dana, selekzion hau, aukeratu. Hau faltatxat, maiuz sakatuta, klik iten dago, eta gehitu iten dago hori. Hori inbiarrian, honi emutu matxat beha iguala ingo.
Bien, oin degradau egiteko aukeratu biot bi kolore, urdin hau eta beste bat. Beste urdin hartuko, fuertia, diferentzia ikusten. Eta oin ingot, adibidez, degradau hartu, eta hemendik ona. Edo aldean ziz. Vale. Zepazen da, lurra be, pakeketatxa gaizki horren hau, kentzeko, ingotena da, selekzion hau, plazo, poligonal, eta kentzeko modu etenikot, edo kontrol sakatuta bertan egiten da. Baina ingot, klik, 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 eta bi aldiz izteko. Jazta, kendu dau bekua. Oin bekua nik urotena da, kolore hau, marroiez. Baina selekzioa dau. Horren inbietena selekzioa aldeantziz jarri. Selekzion, invertir selekzion. Kontuz, dan hartu dauela. Horren nik hemen klik iten bot, kolore aitek honekin, kolore marroi bat hartuta, bostena da, hori bekua bete bakarrik. Eta ja selekzioa kendu iten dut. Eta hola gertatzen. Vale. Imagineu hori inbiarrian gurutela fonduan zeu zer jarri. Hori behin leke. Horran, desein ingot, atza selekzioa rekuperaiteko, eta berriro desein ingot. Eta indakot lehenko selekzioa. Goikua. Vale, ba hemen gurutoin, irudi bat jarri. Ingotena da, kapa hontan borrau. Desblokeo egiten dut. Blokeo eta hauen. Ez da fijo zain, baina kandau bat hauen. Kendu inot, eta hain borrau ingot. Delete tekla izakatuta, borrau egiten. Eta hain da zulo bat mogan. Selekzioa kendu, eta zuluak eretan da. Inmo egiten bot, uste zuen fondua dala. Gurutena da, atzetik zeu zer ipini. Topauko eta adibidez, fondo ciudad, dibujo. Ipiniko, irudixak, ipiniko, eta ber. Oixe. Hauko pixokot, eta hemen bertan pegau ingot. Eta pega. Hortxe da. Guroten neurrira eta zepazen da, aurreti daula hau mobilingo tatzera eta ja atzien geraketan da honen mobileko zaila da zebetik hartzen dugu goikua honen dekonoen igual hau kendu eta hau selekziona hau edo teklauakin Pini guroten neurrira eta teklauakin, fletxakin, aurre gora eta bera. Vale, hola itxikot. Eta urdin hau kendin got, hemen goitik. Selekzion haukot, baritakin, eta hori zulatu ingot. Baina ikusten da, atzeko dana. Selekzionar, eta banetzat hola ondo dau, edo esaten dugu nagoen da, atzekua pitima beratxo urpinikot. Aukeratzen biot, aquí, eta berau. Edo eskumarau, edo eskerrerau, zoitzak ikusteko adibidez. Alatu zeus, hola txeko. Eta listo. Vale, oin bokaio bat ingot. Bokaio etiko nik negu bentzet ikotena kombinau hau, erredondua, ingotena kapa berri bat, bada espada, utzik, eta selekzio hauin, eta gehituko txat, lasuakin, gehituta, olako piko bat. Eta hauin rellenaukot, kolore zurixa edo horixa edo zuena. Rellenau. Baina kapa baten dugu aparte. Ja, selekzioa kendu, eta bokaio hor dakot. Oin tekstua. Tekstua sartzea dutenean, ingostuna da kapa berri bat sortu hemen. Añadir, eta epinen bat. Kaixo.
larriz. Eta hau ipiniko letra, estos faltan. Koloria, baltza, tekstuana. Eta oin, a ber, eraxekiniko, irulinetan, sartzen da, bale, ondo da. Ba, bueno, demagun ordua dala ja, tafan eminez. Baina hemen hau mantentzi egurot. Zer bixar jarraitu ingot, o igual tekstu aldatu biot, o lo que sea. Edo fondu aldakete egurot, o gurutena. Horren, gordekot, baina gordekot bere formatuan. Ez da JPG, beak eskinketan da noan, da PXZ. Gorde, komik egiten PXZ, gorde, bueno, horretik beste proba bat inot, eta gordeta dugu. Ikusiko zue, berriro eraiken bot, egiten PXZ kapa dakola. Berriz, gordeko baneke, ja, emagun bukatu hotela lana. Horren ja, JPG moan gordeneke ze gutxi okupauko dugu. Kapak ez dakolako. Kapak iken dugu batu. Horren, JPG moan gordeten bot. Komik egiten JPG. Gorde. Bazar, horretik dauleko. Eta oin, itxik emot eta berriro erai, pixel art, ze ez da eraiken bi klik emunda eskrito isoen gordeoten hori, pixel arten sartu bineiz, ireki alizateko. Pixel art, editor, abrir, eta oin JPG irekitzen badot, ikusiko zu ez dakola kaparik. Hau da, JPG. Original, eta ikustu zu kaparik ez dakola. Jarraikitia gure gotemendik, banitan mal, hau jarraitu neken nilanian honekin. Adibidez, koloreekin jarraitu. Adibidez, plastik. Koloreek emoten. Txulia, bina ipiniko. Klaro. Hau ja, amorra. Hai. Eta hola ba, bineta dana. Gure izan ezkeo, lana banatu, intzekei bi kopixa gordego, bakoitza bere kopixa gordeteko, eta batek lan iteko, adibidez, bineta honetan, bestatek honetan, eta gero lana izango zen batzeia dana. Ados, baina, printzipioz, ba, holaxe izango zen. Hau da, oinarrizkoena edo jakin bizuena. Vale? Venga, gero arte.